Naizpea Goenaga Mendiola naiz. Gu ez gera konturatzen orain ikastolak ikusten ditugunean, ze... Ze ausartak izan ziren gure gurasoak. Hartu eta esan, ez ez, euskeraz ikasi dezatela, naiz ta ez libururik egon, naiz ta ez egon reglatutan. Ez zegoen euskera, bueno, ba hain ondo ikusia, bai, kalean hitz egiteko bai, baina ikasi, bakarai oso gogorrak ziren, represio oso handia bizi izan genuen.